Urte gogorra izan? Bai, desgaste handiku. Orokorri, nik uste gizartean zatu bai, baina futbolan zatu bai egunerokotasune eta guk gero gehigarri bat eduki dugu ez, lehenengo itzulixen oso txarto pasau dugule, eta urte oso gogorra izan da, zorionez buelti mondotza, baina bai, desgaste handiko urte izan da bai. Apurtxo bet, konfiantza hori, inoizkotan, geuk be, hitz egiten dugu, eta maitzak eta datozenien hor, momentu baten bolada txarrien be, argi egon zalako, jarraitzen zagoela kapitainak ez da, barku ondorazu edo ez, baina kapitainak aurrera jarraitzen duela. Lehenengo pertsonan, jago guk kanpotik ikusita, eta, holako adierazpide batzuk, neuri pertsonalki aldaztez guzta, eta esaten zu, lekuen jartzeko, ze talde dan, ze... Zeu izan da, protagonisti ez lan hartuten daudana? Lehenengo eskertu pilo bat, balori moten dut zau horri, eta demostrado osasunak, desberdin edala, ez? Askok esaten dabe, baina gero egin gitxik, ez? Eta guri ondo torre jakun hori egiz esan, ze momentu gatz bazan, eta hori konfiantzi hori, jasoti, eta bat zelan jaso gendun hain mesu potente bateaz, ondo torre jakun, eta zorionez gero, ondo junda. Mesua dabe bai, ez zuentzat bakarrik? Guretzat, zalientzat, gauzasko esaten dunien futbola, ez da? Futbola. Da zau epe bai, apurtxuan eskatuta goten zari, futbola naber bai. Futbolak horren beste gauzerakoz. Esan dune, zaliek gara bat kirola gustatzen asku, bai bi. Da kasetari moduen, eta igual esaten zut, klaro, zemat gauzetarako balizo aldagoen honek. Gizarte kohesiorako, zuen kasuen hizkuntzari ikusgarritasun emoteko. Horren beste gauzerako da, baliogarrez daudana. Honelako mezu epe? Bai, askotan simplifika utxen dugu, ez? Futbola zer dan, eta amaikan kontra, ez? Zaten da baloi baten atzetik, baina ikustu gauza asko dauzela, hor balore asko dauzela, talde izaera bada, nortasun izaera bada, Iruñan adibidez, ez da leku bat politikoki, bada zor gora berak eta osasunak elkartu itxitzu jende alde batekuk eta bestekuk bai, nik uste futbolak atzetik gauza asko daukezela eta Iruñan hori argi ikusten da, bai. Egun urte taldiek pandemia egoera baten, ospatuko da? Gabiz, baina ospatzeko beti permisuk eta eskatu biher, eta egun nahi dugune da benetako ospakizunek, eta, espero egun, helduko dala, egun garrin espada egun da bat garrenin, ez? Benetako ospakizunek bizitakoek zarielako, osasunan? Mailaz, igota, bigarren mailetik lehenengora, jago batzera begira hasi, eta hori da igual momentu politzena, bizi izan dako edo ez? Bai, izan zen gaina hain ondo junginen, egun pilo bat eukiendu zen disfrutetako, ez? Igo gendun denbori baina aurretik, gero ospakizun pilo bat egon zin, momentu berezizek hor ikusten da zuzen modun, eta betirako gordeta, ez? Norberantzako, eta gaina bera behitxu eta norberan handerita gumbik ikusti, hori betireko gordeko bai. Afizin hori, zaletasun hori, esaten gabiltzena, eta taldie, zer da osasuna, zelan bizitzen zu? Bizitzeko era bat da, nik uste Iruñan eta Nafarrosun osasuna, ez, nortasune handixe danadian osasunakuk eta nik lehenengo honetik jaso izen dut babes hori eta eskertzen dut pila bat, eta, irudionek hori esaten dabe bai, ez, jenti ze posik dauen gure, ogibidik hori deuke bai, jende asko inzeinkela zoriontzu eta horrek betete zaitxu pilo bat, bai.